Hemen sortu zen Ordizia, gure herria. Baseliza honen inguruan altxatu ziren lehenengo baserriak, lehenengo ordiziarren bizilekuak. San Bartolome baseliza izan zen lehenengo harria, eta Ordiziaren ikur nagusia. Orain, ia 800 urte geroago, badirudi ahaztu egin dutela gure sehaska zaintzea. Lotsa ere eman dezake gure sorlekua hor dagoela esateak. Herria maite duenari, lotsa eman beharko lioke herriaren ikur nagusietako bat dena, zaindu beharrean ezikusiarena egiteak. Udalak, San Bartolome baselizari buruz ezer gutxi esaten du. Errealitate hori, Ordiziako sorlekuaren utzikeria ezkutatu egin nahi du. Gainera, udal arduradunek irudiari eta itxurari ematen dioten garrantziarekin ulertezina eta harrigarria ere bada herriaren sarrera nagusietako batean horren itxura penagarria ematea. Fray Andres txakurkaka zinguratuta utziko aldukete udal agintariek, San Bartolome bai. Baselizaren atarian dagoen kartelean azaltzen dutenez, 1813an frantsesek erre egin zuten San Bartolomeko eliza. Eta berritzeko lanen ondoren, gaur dagoen moduan utzi zuten. Ez dute bitan esan beharrik. Duela 200 urtetik gaur arte ezer gutxi egin dute eraikina txukun mantentzeko.